Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu funtzio kuadratikoen eta trigonometrikoen jarraitasuna eta deribagarritasuna. Baldin badaukagu adibidez funtzio kuadratiko bat f isa berdin isa berbi, aztertuko dugu bere jarraitasuna isa 0 puntuan adibidez. Beraz, aztertuko dugu 0 puntuan. Egiten badegu limitea isa 0 eskerretik, f isa funtzioarena, beraz, ordezkatuko dugu f isaren ordez, isa berbi. Beraz, limitea isa 0 negatibo edo eskerretik isa berbi, 0 ordezkatuz hemen, 0 berbi da 0. Eta eskuinetik egiten badegu, gauza bera. Limitea isa 0 eskubitik edo 0 plus f isarena, beraz ordezkatzen dugu isa berbi, eta orain limitea isa 0 positibo edo 0 plus isa berbi, hemen ordezkatuz 0, ematen du 0. Beraz, esker eta eskuin limiteak berdinak direnez, orain egin behar duguna da 0 puntuan ze balio hartzen duen funtzioak, beraz, 0 berbi izango da 0. Nola esker eskuin limiteak berdinak diren eta puntuan, 0 puntuan berdina ematen dutenez, 0, berdin 0, berdin 0, orduan f isa funtzioa jarraia izango da isa azpi 0 abszisa. Orain, aztertuko dugu 0 puntuan ea deribagarria den edo ez funtzio hau. Beraz, deribagarritasuna aztertzeko esker eta eskuin deribatuak aztertu behar ditugu. Beraz, f funtzioaren deribatua 0 tik oso gertu eskerretik edo 0 negatiboan, izango da limitea h 0 negatiboa denean, f izazpi 0 gehi h ken f izazpi 0 zati h. Beraz, hemen, izazpi 0 negatibo jartzen duen lekuan, jarriko dugu, aztertzen ari garen puntua edo abszisa 0 negatibo jarriko dugu, gehi h, ken f izazpi 0 negatibo, jarriko dugu 0 negatibo, zati h. Beraz, limitea h 0 negatibo, eta orduan, orain, 0 negatibo gehi h, jarriko dugu, hemen, funtzioan, izan dagoen lekuan 0 gehi h jarriko dugu, dena berbi, ken f 0 negatibo. Eta 0 negatibo, hemen ordezkatzen badezute, berbi, 0 berbi da 0. Zati h, beraz, hau garatuz, daukagu 0 gehi h da h, beraz, h berbi, ken 0 zati h. Horren limitea h 0 negatibora doanean. Beraz, h berbi ken 0 da h berbi, zati h ematen du h simplifikatuz, limitea h 0 negatibo h-rena, hemen 0 ordezkatuz, ematen du 0. Eskubian, gauza bera egingo dugu, ordezkatuko dugu limitean, hemen izazpi 0 plus gehi h ken f izazpi 0 plus zati h. Beraz, hemen 0 izazpi 0 plusen ordez jarriko dugu 0 plus gehi h ken f izazpi 0 plus jarriko dugu 0 plus zati h. Berdin, limite h 0 plus eta hemen 0 plus gehi h jarriko dugu hemen funtzioan isa parametro horretan, 0 gehi h berbi, ken f 0 plus dela kasu horretan ordezkatuz hemen 0 berbi da 0, zati h, beraz, lehen bezala daukagu h berbi ken 0 zati h, h berbi ken 0 da h berbi, zati h da h, simplifikatuz, limitea h 0 plusera doanean da 0. Beraz, esker eta eskuin deribatuak berdinak direnez, f isa funtzioa deribagarria izango da izazpi 0 abszizan. Hau da, hemen, ukitzailea eskerretik eta eskubitik 0 puntutik oso gertu, ukitzailearen malda
berdina izango da. Kasu horretan izango da 0. Horrek esan nahi du zenbaki hau. Hau da, malda ez da aldatzen kasu honetan. Bai eskerretik, bai eskuinetik, 0 absztiza horretan. Eta hemen daukagu funtzio trigonometriko bat. Gainera, statika definitutakoa. Beraz, funtzio trigonometriko bat daukagunean, egin behar deguna da funtzio horren deribatua atera. Bai? Gauzak errazteko deribagarritasunean. Beraz, beti deribatzen dugu funtzioa, cos isa gehi biren deribatua da, cos isaren deribatua minus sinu isa, isa txikiago 0 denean, bi isa zati pi gehi baten deribatua da bi zati pi, isa dagoenan 0 eta pi zati bi artean, eta zen isa gehi baten deribatua da, zen isaren deribatua cos isa, gehi baten deribatua ez da ezer ez, beraz cos isa handiago edo berdin pi zati bi. Beraz, hemen ditugu bi balio. 0an aldatu egiten gara funtzioaz, segun nun aztertzen dugun esker edo eskuin limiteak, eta pi erdi ere bai. Beraz, aztertuko dugu bai jarraitasuna eta deribagarritasuna, bai 0 absztizan eta bai pi erdi absztizan. Aztertzen badugu 0 absztizan, jarraitasuna, limitea 0 eskerretik f isarena, beraz 0 eskerretik da isa 0 baino txikiagoa, ordezkatuko dugu, hemen f isaren ordez kosinu isa gehi bi. Beraz, ordezkatzen badugu orain 0 negatibo bat hemen, kosinu 0 negatibo. Kosinu 0 negatibo, kosinu negatibo batena ez da existitzen, beraz, honek ematen du ez existitzea. Beraz, ja, nola ez den existitzen funtzioa ezkerretik, ba, f isa ez da jarraia isazpi 0 absztizan, eta horregatik jarraia ez denez, zuzenean ez da deribagarria isazpi 0 absztizan. Orain aztertuko dugu jarraitasuna pi zati bi absztizan. Beraz, pi zati bi eskerretik, limitea pi zati bi eskerretik f isa, eskerretik baldintza hau betetzen du, beraz jarriko dugu jarraitasunean eskerretik, jarriko dugu, barkatu hemen orduan da bi isa zati pi gehi bat. Beraz, honen limitea, zuzenean, ordezkatzen badugu isaren ordez pi zati bi, beraz daukagu bi bider pi zati bi dela pi zati pi da bat, gehi bat, bi eskerretik da bat, bi barkatu. Eta eskuinetik egiten badugu, eskuinetik ordezkatu behar dugu puntu honetan, bai, balintza hau betetzen delako, eta jarriko dugu limitea isa pi zati bi plus f isa, beraz limite pi zati bi plus sinu isa gehi bat, isaren ordez ordezkatzen dugu pi zati bi, sinu pi zati bi da bat, gehi bat da bi. Berdan esker eta eskuin limiteak berdinak dira. Beraz, pi zati bi absztizan zehazki zein da funtzioaren balioa. Beraz, betetzen du hemen baldintza. Beraz, sinu pi zati bi gehi bat, sinu pi zati bi da bat, gehi bat, bi. Beraz, esker eta eskuin limiteak berdinak direnez eta gainera justo absztiza horretan edo puntu horretan funtzioak hartzen duen balioa bi denez, bi berdin bi dela denez, f isa funtzioa jarraia izango da isa berdin pi zati bi absztizan. Beraz, orain jakin behar dugun ea deribagarrian den edo ez absztiza horretan, pi zati bi absztizan. Beraz, orain bakarrik aztertu behar dugu esker eta eskuin deribatuak. Beraz, hartuko dugu pi zati bi eskerretik deribatuan ordezkatuz. Pi zati bi eskerretik baldintza betetzen du justo hemen, delako pi zati bi baino txikiagoa balioa. Beraz, ez dugu isarik hemen, orduan zuzenean bi zati pi da balioa, deribatuarena, eskerretik. Eta eskubitik pi zati bi plus hori, bai? Eskubitik, hemen
betetzen du baldintza, isa handiago edo berdin delako pi zati bi, orduan, isaren ordez jarriko dugu pi zati bi. Kosinu pi zati bi da 0. Nola esker eta eskuin deribatuak ez diren berdinak, f isa funtzioa ez da deribagarria izango isa berdin pi zati bi astizan. Bale? Hau da funtzio kuadratiko eta trigonometrikoen jarraitasuna eta deribagarritasunari buruz jakin behar dezutena.